Doktrina kristiana. Mundu joan den gizon orok behar luke pentsatu, jangoikoak nola duien bat bedera formatu. Bere irudi propiara gure arima kreatu, memoriaz borondatez endelgiaz guarnitu. Ezein jaunek ez du nahi mutil gaiztoa eduki, ez pagatu soldatarik zerbitzatu gaberik. Jangoikoari duzu ala gurekin, gloriarik ez emanen ongi egin gaberik. Mutile gure zerbitzutan deramate urtia, soldata apur bategatik hartzen pena handia. Jangoikoak behar luke guk bezan bat balia, zerbitzatu behar dugu emaitekoz gloria. Ogirik eta ez dakutsak biltzen hazin erein gaberik, nork zer hazierein biltzen dezin komunki. Obra honek ukenen du gualardona frangoki, bai etari bekaituak punizione segurki. Zerein jaingoikoa egun oroz ongiari baizaigu, guk ere ala behar dugu hartaz untza hornitu. Gure atze eta fina ura dela pentsatu, goiz eta arratz horituki haren izena laudatu. Arratzean ezitian gomendadi jainkoari, eta otoi begirezan perfil guztietarik. Gero iratzara dinean ordit adibertarik, zenbait ere orazione erraitera debotki.